Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Araitzko zaporen azokari buruz hitz egiteko Maider Agirrebarrena gonbidatu dugu gure platora. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1948ko azaroaren 5ean, Pedro Subijana, Gipuzkoar sukaldaria jaiotzen. Gainera, 1977an, Jon Maia, Gipuzkoar dantzaria jaioko zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1980ean, Joseba Elosegi, eusko gudaria eta politikari jeltzalea, bere buruari su eman eta Frankorengana hurbiltzen saiatu zelako famatua hil zen. Eta azkenik, azaroaren 5ean ere, baina 2006ean, Saddam Hussein urkatzera hiltzera kondenatu zuten. 1983an Dujailen 158 irakiar txii hil zituela eta. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 5 ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Elkarretaratzea eginda Iruñako udaletxearen aintzinean, Ela Esteila SSK eta Nafarroko aldi baterako langile publikoen batzarrak deituta, enplegu publikoa konsolidatzearen alde. Atarrabiako 71 urteko gizon bat hil autoistripuan Iruña Goitza arteko errepidean. Irujo kontseilariak eta IDAEko energia berriztagarrien zuzendariak babesa eman diote energia komunitateen Europako lehen kongresuari. Txibite lehendakariak Nafarroko adierazle sozial eta ekonomiko onak nabarmendu ditu. Nafarroko ETEK NAEX digital programan izena eman dezakete nazioartekotze digital ezartzeko. Nafarroko 79 ikastetxek administrazio prozedura hastea eskatu dute eskolaz kanpoko lanaldi jarraitua edo lanaldi malgua izateko. Nafarro oinez 2022 tafallan ospatuko da erdian erein lelopean. Kultura departamentuak Loizuko gizakiari buruzko ikerketaren lehen aurrerapenak aurkeztuko ditu aste honetan. Burgoen plazan 2 jaialdi eginen dira azaroaren 6an eta 13an larunbatetan, Duguna taldeak antolatuta beste dantza talde batzuen parte hartzearekin. Ehun Afrikarren tradizioa eta modarik berriena, ehunen lengoia erakusketa egonen da ikusgai urtarrilaren 16 bitarte mistoen eraikinean. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Igandera arte, ipuingarria izango da jaialdia egiten ari dira geltokin. Bertan, tailerrak, ipuin kontaketak, solasaldiak, azoka eta bestelakoak izanen dira. Gainera, gaur, arratsaldeko 8etan, Petik kontzertua eskainiko du Atarrabiako kulturetxean. Eta gaur ere baina 9etatik aurrera, Erdoil eta Ieskideren kontzertuak egongo dira Totem Aretoan. Bihar goizean, bestalde, 12etatik aurrera, Duguna dantza taldeak festa txiki bat antolatu du Burgoen plazan. Bihar eta ordu berean gainera 12etan, NUP Euskaraz taldeak deituta, Euskararen aldeko manifestazioa abiatuko da Baratxurien plazatik. Bihar ere, Berriozarren, 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketako finalerdia ospatuko dute arratsaldeko 5:00. Sarrera arruntak 11 euroko prezioa izanen du. 6 eurokoa 6 eta 16 urte bitarteko gazteentzat eta 8 eurokoa bazkideentzat. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan eta Sanduzelaiko zibiboxean haurrentzako Noa antzerkia izanen da 3 euroko sarreraren truk. Gainera, bihar ere baina 6:30 eta Atarrabiako kulturetxean Juan sin miedo antzerkia eskainiko dute 4 urtetik gorakoentzako. Eta arratsaldeko 7etan, Uharteko kulturetxean Zuhaitz Gurrutxagaren futbolistok humorezko bakarrizketaz gozatzeko aukera izanen da 6 euroko sarreraren truk. Igandera pasaz, arratsaldeko 5:30 aurrentzako zinema egongo da Sableortz kapitaina eta Diamante magikoa filmarekin Txantreako Euskaldunon biltokian. Horretaz gain, igandean ere,
6 urtetik gorako haurrentzako nire beldurrik maiteenak antzerkia izanen da 6etan 4 euroko sarrerarekin Antsoainen. Eta agendarekin amaitzeko, azaroaren 11 arte Errigoraren kanpaina abian izango da Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz osatutako 3 saskirekin. Horien balioaren 25% zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Txiditek Nafarroa plurala eraikitzearen aldeko apustua egin duela dio titularrak. Navarra Sumaren dena gaizki ideiaren aurka. Argazkian, Oteiza eta Txidaren berrelkartze historikoa erakusten du. Gainera, Iruñeko udal gehiengoak tokiko finantzazio sistema berria babesten duela azpimarratzen du azalak. Horretaz gain, haren desagerpena salatuta zegoen Atarrabiako bizilagun bat trafiko istripu batean hil dela ere aipatzen du. Eta bukatzeko, Italian euskarazko lehenengo hiztegia izango litzateken 1533ko ale bat aurkitu dutela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroako 76 ikastetxe gehiagok lanaldi jarraitura aldatzeko prozesua hasi dute. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroako egoerari buruzko eztabaida garratza nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroan urtarriletik irailera bitarte 25 bortxaketa salatu dituztela jakinarazten du egunkari honek. Gainera, 61 urteko gizon bat etxalatzeko zirkulazio istripu batean hil dela ere aipatzen du. Eta azkenik, Iruñerako hiriburutza gutuna Navarra Sumak bakarrik eskatzen duela jasotzen du azalean. Gararekin jarraituko dugu. Titularra, Txiditek hodei beltzez betetako errekuperazioa bilatzen duela da. Argazkiaren bidez, Errealak Sturm Grazen aurrean gehiegi barkatzen duela nabarmentzen du. Bestalde, 2019ko lakuako kontuetan 625 milioiko gabeziak izan zirela jakinarazten du egunkari honek. Baita, epaiketaren amaieran abokatuek elkarbizitzaren alde egindako lana nabarmentzen dutela ere. Bukatzeko, Basaurin harridura nagusitu dela azpimarratzen du, AHT-ren geralekuaren iragarkiaren aurrean. Berria ikustera pasako gara. AHT-ari Bilbon eta Gasteizen behin-behineko sarrerak egingo dizkiotela da titularra. Argazkian, Nafarroako gobernuan zentroa baliatzeko aukeran dabiltzala nabarmentzen du. Horretaz gain, 13/13ko auzipetuek euskal presoekin egindako lana defendatu dutela aipatzen du gaurko azalak. Gainera, IPCCko 6. txostenaren egile nagusiaren deklarazioak ere jasotzen ditu. Gai aldatuz, Espainiako gobernuak ez duela kaleratze erraz eta merkeak egiteko araudia aldatuko azpimarratzen du gaurko berriak. Bestalde, OMEk pandemiaren erdigunea Europan dagoela ohartarazi duela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Realak ez duela Europa Ligan ongi kokatzeko aukera baliatu aipatzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, gobernuak departamentuetako euskara planak apirila baino lehen onartu nahi dituela da. Bestalde, urteko lehen 9 hilabeteetan bortxaketa kopurua 178 hazi dela azpimarratzen du komunikabide honek. Eta azkenik, osoko bilkurak Iruñeko Navarra Sumaren bakardadea agerian utzi duela aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, poliki-poliki atertzen joango da. Goiz partean, oraindik ere, euriarekin jarraituko dugu, eta zenbait lekutan zaparradak mardulak izan daitezke, bereziki kantauri isurialdeko mendebaldean. Arratsaldean atertzera egingo du, eta arratsaldean eta gauean ostarteak zabalduko dira, batez ere barnealdean eta ekialdean. Elur maila 1100–1300 metro inguruan kokatuko da. Iparraldeko haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin kostaldean eta mendi inguruetan. Temperaturan aldaketarik ez. Bihar larunbatean eguraldia ez da hain nahasia izango. Dena den, hodei ugarirekin jarraituko dugu ipar isurialdean, baina apenas egingo duen euria. Egitekotan euri langarra izango da eta mendebaldean egingo du. Elurkota 1200–1300 metro ingurura egongo da. Hegoaldean ostarteak ikusiko dugu. Zenbat eta hegoalderago joan orduan eta argiagoa izango da giroa.
Iparraldeko haizea ibiliko da, ziertzoa nagusi Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak gutxi igoko dira. Eta azkenik, igandean fronte txiki bat helduko zaigu, eta horrekin batera euria itzuliko da ipar isurialdera. Goizean zehar eta eguerdian lainotzera egingo du, eta egunaren bigarren partean Kantauri isurialdean euritara joko du. Ipar mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, eta termometroetan ez dugu gorabehera handirik espero. Orain, Araizko zaporen azokari buruz hitz egiteko Maider Agirrebarrena etorri da gure platora. Kaixo, Maider. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bueno, esan bezala, urriaren 31an azoka honen 5. edizioa ospatu zenuten. Eta zer moduz joan zen eguna? Pues ongi, oso ongi, bai, ikustea plaza berriro beteta eta jendez beteta eta inguruko jende guztia bertan eta hori bizia, ez? Herrian bizia, pues garai hauetan poz asko ematen du, ez? Bai. Gainera, bereziki ez, herri txiki hauetan agian oraindik bizitasun gehiago ematen dio. Ba, egia da, gaur egun gauz gutxi iten diala igual herritar guztiak elkartzeko guneak edo gutxi ditugu eta halakoak ekintzak dituzunen, pues asko aberasten du, ez? Bai. Gainera, iaz egin ahal izan zenuten pandemiarekin, ala bertan bera gelitu zen? Bertan bera gelitu zen, bai. 2 aste lehenago, astebete lehenago, bai, erabaki behar izan ginen ustea eta egin ditun saskiak. Bai, bertan normalen eten gehan postuekin, pues, bai, saskiak. Orduan, aurten gogo bikoitzak. Bai, oso gustera izan zen eguna eta oso politia, bai. Eta, bueno, zer egon zen azoka horretan? Aldi guztela pixkat kontatu. Saiatzen geana da, bertako helburua da, bertako baserritan ekoizten den produktuak kalera ateratzea, ez? Hori da gure helburua. Gehien bat, bertan betidanik ekoiztu dian jakiak, mantentzea eta jakinduri hori ematea bat abastei, eta helburua da, hori, baserritan betidanik sortu den hori plazara ateatzea, ez? Egia da, baserritarrak gehien bat bere etxeetako, bai, igual egiten dutela, baina saltzeko edo, eta aurten egia da, lehenko urten, etzan izan uzta oso ona, eta orduan, aurten nabaritu da, eta, bueno, baina bai, egon dira, menberioak, sagar menberioak egindakoak, sagardoa, intxaurrak, gazta, noski, eta horrelako mermeladak ere egiten duen neska bat oso ona, eta bai, egongo diala produktuak, bai, baina, bueno, helburuetako nagusitako bada, hori, ez, balorean jartzea guzti hori, ez, elikadura burujabetzako bide hortan, hori. Eta egondutako postuak, jaki hori ez aparte, bai, Araiz beti izan du da hartzaien lurraldea. Orduan, badaude bertan izan ziren 3 gazta egile, bai, hortaz bizitiela 3 famili, eta baita, aparte egon duzan, ze esango dut, repasatuko pixkatola, Araiz Beteluko artista bat adibidez, ez? Bai, bertan daude talde bat, elkartzen dira astera eskulanak egiteko, egun hori da, bereiek eskulanak ateratzeko eguna, ez? Gero egon duzan Jesi, egiten ditula horrelako jertxe politak, 3 markakin, eta egia da, egun horretan bakarrekan plazaratzen ditula, gero eskaerak uzenen behar egite jozunen, ez? Baina bada, 4. o 5. urtea hasi zela, eta horrek eman dio indarra ere baita neskani jarraitzeko, ez? Bere ilusio horrekin eta gustatzen zaio, eta, bueno, ari da bide bat egiten, ez? 3 marka bat sortu du baita orain, eta ematen dio aukera plazara ateratzeak indartzea, ez? Eta jendeak eskertzen dugun ez olako erropa politiak itea, gero geneukan Eleni, bertako iapendegia daukena, Beteluko iapendegia daukena, oso artista da baita ere eskulanakin eta gantxioko lanak eta panpinak eta guzti ditu, eta orduan eskula honeiek ekartzeko aukera izan zuen, ez? Badauka iapendegia estetitien eta baita ere txoko bertako oparik eta iteko olako gauzak, eta horiek ekarri zituen ere. Gero daukagu jaboiak eta ukenduak eta egiten dituen erdizongorgin bat, nagore, baita ere, arek ere oso... Sendabelarrekin eta egiten ditunak, bai, oso ona. Gero ditugu bertako emakumeak egiten dutenak taloa, eta bai, Araiz eta Beteluko emakumeak dira eta egiten dutena da taloak eta diru horrekin mundu bat proiektuako diru laguntza lortzen dute. Bai.
Gero zeuden Venezuelako talde bat, bertan finkatuta dauden venezuelar batzuk, nola da, lan egiten dute talo solidarioak, txoka de los 5 edo elkarte bateako. Eta dirua biltzen dute areako, eta haiek ere jarri zuten bertako janakikin egindako produktu ezberdinak eta holan. Ze kuriosa hori. Bai, kuriosa da, bai. Eta gero, antxonea goikoko baserrikoak, bai, gazta, mermelada, sagardoa, membrilloak, bertan indako gauzak, gero genukan zapatarire baita, ezaguna da, ez? Basaburukoa da, baina, bueno, urtero norbait konbidatzen dugu kanpokoa, eta urten basaburuko hau izan da, zapatari, zapatak oso politak iteitulako, eta esklusiboak egie bai, ez? Eta ofizioa da, oso importantea mantentzea ere bai. Gero geneukan nerea aukina, banatzen egoten dela augia ingurunean, gero geneukan antxonea gaztakoak, balerdi gaztakoak, zer gehiago. Gero geneukan Itzea Erlezaetako ogia egiten duna, eta egun horretan eman nahi genioen importantzia gaztainari, ez? Zati gaztaina egia da orain aurten betesiente daula, baina gaiz bat sartu zitzaion endela 50 urtetik ona, eta da gutxitzen, ez? Eta, bueno, nahi genioen garrantzia eman, eta saietu ginen bilatzen norbait horren inguruan esplikazio bat emateko, baina egia da ez deula inor lortu. Orduan, gelitu da soilik gure gaztaintzea hori, ogia inginun gaztainakin irina, eta itziarrekin zituen ogi batzuk, eta haiekin pintxo batzuk eman zian, ez? Eta gero postreleiak eta bat egin ginen ere, gaztaina erabiliteko postreak, ez? Bai, balioa emateko gaztainari ere. Balioa emateko gaztainari ere, bai. Lehen dela ez dakitzen bat urte, gosea pasatzen zuten, bueno, gosea kendutzen zuten gaztainakin, gaur egun igual garrantzirik ez diogu emate, baina bada jaki bat propiedade asko dituna eta hor daukaguna, ez? Eta, gero. Orduan pixkat denetariko aurkizitekeenan, ez? Denetariko produktuak, postuak eta zenbat postu izan zineten azkenean? Denera 18 postu ontzian, bai. Eta plazan egin behar izan ginen, eguraldia etzen oso segura, egia da guardia artea aguantatu zula oso ongi, guardia motasun txaparron edarra, eta orduan esan ginen, bueno, earki frontonea azterro ginela, hoi da. Eta inguruko jende asko gerturatu zen? Bai, herri bertakoak, araiz dago osatuta 5 herritaz, bai, eta Betelu ondoan dago, eta gero Lekunberri eta inguruko jendea etorri zen ere, bai. Eta gero turista batzuk ere beti badabiltza, bai. Eta esango zenuke urtetik urtera geroz eta garrantzi handiagoa hartzen ari dela, ez doka hau? Bai, nik uste jendeak ja referentzi bat hartzen nahi dela baita ere, beti egiten dugu urriko azkeneko igandea, bai, Gernikako hori hartuta referentzi ez, pixka gurera urriko azkeneko igandea, eta orduan ja jendeak badaki, ez, hor dagoela eta holan, bai, indartzen nahi da, bai. Eta adibidez, geroz eta postu gehiago ere animatzen dira, hori pixkat mugatua duzu. Mugatua dago, segun ze usta dagoen urte hortan. Bai, ondela 3, esan dakezakogu, zen barronpila bat, zen kalabazapilo bat, baratza handia izan zen, orduan egon duzian usta gehiago. Nik uste urrengo urtean, bueno, ikusiko da. Ezin da jakin. Ezin da jakin. Zeizaten da, klimaren arabera, edo zeintzuk dira? Gehien bat klimaren arabera, ez. Zaurte junden, bai. Eta, bueno, bestalde, 2 elkarte ere aurkeztu ziren, ez? Okero ez danago, Lurtaro eta Abelarte. Bai, hori aztutan egon, bai, 11etan edo, bai, Lurtaro da Tolosaldean sortutako talde bat, nahi duela elikadura burujabetza bultzatu helburutako bat, eta kontsumitzaile eta ekoizleak elkarturik nahi dutena da bertan ekoiztea behar dena, ez? Eta modu osasungarrian edo lurrarekin errespetuan da guztioi. Eta orduan, Eridia daramateia urte eta piku, 2 urteko epe bat eman dute bereien helburua banatzeko, sozioek egiteko, eta gero ja behin sozioa eginda, daukate asmoa kooperatiba moduko bat egitea eta bertan ekoiztea behar dian produktuak, ez? Helburua hori da, ez? Bai. Eta Abelarte? Eta Abelarte da mendialdeko baserritar elkartea. Bai, hane zonaldea ditzen da mendialdea, sartzen da Basaburua, Imotz, Leitza,
Lekunberri, Larraun, inguru guzti hori, eta bertako baserritarrak elkartu gea, eta asmoa da gure beharrak eta setzean jutea, ez. Eta hortarako, helburuetako bat da, diferentziazio bat sortzea edo mendialdeko produktuak izatea logo bat, mendialdeko produktuak lurrarekin errespetuan ekoizten dutenak, ez, pixka bat. Eta hortan gabiltza, ez, hor lantzen da, horrek ere, tartetxo bat auki ginen ere baita, etorri zen Gotzonez esterain dela gure satari nagusietako bat, izkari beharra daukelako eta badakilako. Eta orduan egon ginen, hiruak pixka bat elkarrizketa inez gai guzti honetaz, ezta. Eta ze konklusio edo ateratzen duten? Nik esan dezaket, han bukatu nuen esanez, gaur etxea karterak ustuta, ez? Azkenen zer esan dezakegun, gure euro bakoitzakin zer etorkizun nahi deun landatzen nahi gehala, ez? Orduan, zertan erosten dugun, ze produktu erosten ditugun, horrelako ekoizketa bat, horrelako etorkizun bat egia prestatzen, ez? Eta, horrekin bukatuko nuke nik, ez? Orduan kontsumitzaileen ardura da, ez? Kontsumitzaileena, bai. Barke, ekoizleak azkenean kontsumitzaileak zer eskatzen duten hori emango dute, ez? Bai. Eta beharrezkoa ikusten zenuten halako elkarteak sortzea? Bai, azkenen bestela baserritarra bakoitza bere aldetikan nahiko zaila da, ez dago, badaude sindikatuak ere, eta sindikatuak egiten dute bere lana, baina agian Iruñan gelditzen dira eta pixkat urruti, orduan gure zonaldean izatean, gertutasun horrek ere aliantza gehiago eta gauza gehiago sortzeko aukera daude, ez. Gainez, udaletxeak, gaur egun udaletxeak dena gehienak bildukoak diala, eta elikadura burujabetzarekin nahiko konprometituta daude, eta orduan, da aukera oain, lantzeko guzti hauek, eta udaletatik ere bultzada handia ematen aizaio gaiari, orduan, erronka hori, betidanik izan dudana, mendialdeko herriak izan diana, ekoizten dutena janaria Iruñako edo hirietako edo, berriz bultzada bat eman, eta ala izan dadila, ez? Zeratik, gaur egun Nafarroko jaten dugunaren ehuneko zenbat ekoizten da hemen. Naiz ausartzen esatea zenbat, baina seguraski gutxi izango da, ez? Bai, orduan joan behar dira aldiketa gehiena izaten, ez dakigu zer etorkizunean, baina argi dago, hobeto dela lanpostu bat ematea hemengoa, eta ekoiztea lurrakin errespetoan, eta ez guzti hori. Eta uste duzu zentzu hortan norabide honean goazela burujabetzaren bidean? Orain behintzat hitz egiten da hortaz, eta jendea kontzientziatzen nahi da, eta pausoak ematen nahi dira, ia da pauso handiak eman behar direla, eta erosketa publiko guzti hori, nahi dugola gauzatu, erosi dadia bertako esakizen, gero azten geha legeak eta ikusten, eta beti daude estopak, eta. Baina, azkeneko urtetako lan bat egiten ari da, ikusiko da, ez? Ikusiko da, emaitzak edo. Emaitzak hori da, mendikan 20 urteta berrez, baserritarrak doble dauden, herritan jarrita, zeratik egia da, herriak ez baldin badaude baserritarrak gustutzen digoaztela, ez? Gure herrietako arazorik handiena despopulazioa da. Zergatik da despopulazioa? Bertan bizitzeko, bertan lan egitea da komenigarriena. Bestela aspertzen zea, egunero kotxean ordubeteko bidai egiten bazu, eta orduan bertan ekoiztea eta bertako baserritarrak izatea dauka bi batetik jana eta bestetik despopulazioa gelditzeko hori, ez? Dena ez, egia da, agian erosoago egingo zaigula supermerkatu batera joatea eta guztia, ez, hor izatea toki batean. Bai, gure juten bazea sagarrak daude, zuhaitzetan, inorrek ez ditula jasotzen, ez? Eta, karo, errexago egiten zaigu sagarra biltzea, intxaurra pilo bat daude izkin guztitan, baina nahiago supermerkatua junda. Baina, ez da, ekonomia aldetikan iristen zaigulako ere baita igual da, ez? Izan daiteke, baina entzuten den guzti horrekin, igual aldatu beharko dute gauzak, ez? Orduan txip aldaketa bat, ez? Egin beharko genuke guztiok. Pixkanaka behintzat, konstiente izan zerreko egon inguruen da zaindu, ez? Pixka bat, ez? Bai. Eta, ez dakit, orain baduzu beste asmoren bat, edo ez? Zonaldeko ekoizleek baduzu beste azokaren bat, edo beste igande honetan, bai, mendialdeko baserritarrak eta udaletxeak, Plaza Ola, Zedernak lanita. Guztiak. Ondu gaiten mendialdeko azoka ibeltaria. Bai. Eta oraingoan bukatzen da, igande honetan bukatzen da Lekunberrin.
Begira. Lekun berrin dago azoka, eta gainera uste dut gaudela mendialdeko ekoizle gehienak gaudean bertan, eta azkeneko azoka izango da Zorak 7an. Primeran. Gainera, azokaz gain, adibidez, ez, Araitzko honetan ere gero aurrentzako jolasak eta bestelako jarduerak egin zenituzten, orduan ez da bakarrik, ez, azoka hori, baizik eta horren inguruan pixkat jaialdi edo, egitarau oso bat antolatzen duzue. Egun hortan gainera tokatu zen gau beltzarekin edo, eta hasiera baten ez gainean konturatu, ume jolasak itzen ginen batekin, eta gero baina gau beltza da, eta egin beharko da zerbait, ez? Eta ordan ginen gaztain jate bat eta holan, eta ondo politxatera zen. Etzen izan ume jolasa bakarrik baita, gero helduentzako ere gaztain jatea, eta gustora on ginen, Egun kompletoa izan zen. Egun kompleto izan zen, bai. Eta aipatu duzu ere, lehiaketa bat egon zela, ez? Gaztainak erabilita postreak. Sagarra eta sagarra egiten, oin arte sagarra nahi indeu, baina horten sartu dugu gaztainana ere. Ez dakite zenbat postrea saldu ziren, 15 bat ustet, eta bi irabazle horiek daukate aukera bertako jatetxean, San Miguel jatetxean bazkaltzeko, bi pertsonantzako saria daukate, eta Oso, ongi orduan. Ondo. Eta ze postrek irabazitzuen gogoratzen zara? Ez. Dena aukera asko daude, ez? Bi produktu horiek erabilita postreak egiteko. Bai. Nik egia da, gero janituela batzuk, sagar tarta betik zehon, eta bestea zen, oso kuriosa zen, gaztaina bera egosita, gero natakin bilduta, eta gero galleta baten gainean jarrita olako... Hemen gertuko produktuekin ere egin daitezke... Gutixiak, ez? Bai, politak ziren, bai. Ez dakit, agian ez, amaitzeko alde batetik zerbait faltatu izan den, aipatzeko eta garrantzitsua den esatea, ala bestetik, zen mezu bidaliko zenukeen. Dakit esan ditut mezu gehienak nik uste ez? Bai. Gerturatzeko Araitzera. Araitz hortxe daula, jende gutxik ezagutzen dula, baina dagoera sakanaren beste aldean, Aralarren beste aldean, Maioan azpian dagoen baiara da. Eta bertan daude ibilbide politak, daude kaskada polit bat, jatetxe polit bat, jandegi ederrak bisitatzeko ere bai, eta jendea gerturatzea gurera, eta hori, erosketa egiteko momentuan, konstiente izateko, ez? Nora dihoazten euro bakoitzak, ez? Eta eskerrik asko, zuei konbidapenagatik. Eskerrik asko, zuri, Maider, eta ongi joan dadila guztia. Berdin. Beste bat arte, ondo izan. Iruñako albisteetara pasako gara. Duguna dantzari taldeak azaroaren 6an eta 13an goizeko 12etan bi jaialdi antolatu ditu Burgoen plazan. Duguna taldea beste dantza talde batzuekin batera arituko da, haien zonalde eta herrietako dantza tipikoak interpretatuz. Azaroaren 6an Eibarko kezka dantza taldea eta Jurretako dantzariak taldeek dantzatuko dute. Azaroaren 13an Oñatiko oinatz dantza taldea eta Baztandarrak dantza taldea arituko dira. Eta bestalde, ehun afrikarren tradizioa eta modarik berriena, ehunen lengoaia erakusketa egonen da ikusgai urtarrilaren 16 bitarte mistoen eraikinean. Erakusketa Afrika beharrezkoa ekimenaren 21. ediziorako jarduera bat da, udalak hasieratik babesten duen sentsibilizazio programa. Erakusketa doain bisitatzen halko da urtarrilaren 16 arte honako ordutegi honetan. Asteartetik larunbatera goizeko 11:30 ordu 1:30 eta arratsaldeko 6:00 8:30 eta igande eta jaiegunetan goizeko 11:30 ordu 1:30. Benoa, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, Araitzko zaporen azokaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta asteburu ona pasa.
Jose Manuel Zubillaga Mugertza Araizko alkatea da Araizko Zaporeko kidea ere bai. Gaude Araizko bailaran kokatuta, hau da 5. Araizko Zaporeko feria egiten dena. Helburu hau sortu zen elikadura burujabetza pixka bat aldarrikatuz bailaran eta gero bailarako baserritarrei aukera bat ematea bere produktuak plazaratzea Araizko plaza batean. Beraiek sobran duten produktua ateratzea plazara. Hemen sortu dire 16 puesto momentu honetan, bai dagoela janarin puestoak eta artelaneko puestoak ere bai. Puestoen artean gehiena nola zaie dien gazta, sagardoa ere bai badago, sagartzukoa, ogia ere bai, eta gero goxokiak ere bai, egiten direna postreak eta horrela. Aurten bai hartu dugula gaztaina eta sagarra, ongo da postre lehiaketa bat, sagar tarta eta gaztain tartana. Holako espazioa bada pixka bat baserritarrai laguntza bat emateko eta ikusgai egoteko bere produktua plazetan. Eta jendea komertzio bertako produktuak erostea. Harrera beti da oso ona, damakigun 5 urtetan beti ikusi da atera dien produktu guztiak baserritarra salduta jundela etxea. Eta balorazio oso ona da. Hau beti jarraituko dugu urtero egiten. Honen inguruan bai esan nahi den mendialde osoan sortuta dagoela bai mendialdeko azoka bat urtean behin egiten dela bai eta horrekin batera jungo gara urtero egiten. Araitz Beteluko eskulan tailerrean aitzen naizenetako bat naiz, beste 3 pertsonakin batera. Gari baten asko ginen, baina hain pandemia eta ez pandemia 3 bakarrik gaude. Eta, bueno, orain gutxi joan zaigu gure Jose Mari hil zaigu, gurekin aitzen zen, eskulana ederrak egiten zituen, eskulan ederrak egiten zituen, hortxe dazkazue batzuk, eta jarri dugu, bere lan batzuk jarri ditugu homenaje gisa edo hola. Eta gero, dauzkagu, ikusten zuen bezala, pinturak, kristalen indako margoak baita, gero ceramika batzuk, eta holako gauzak. Zeinak, guk eginako. Azkeneko urteotan, azkeneko kurtsoan ez du apenas deus egin, pandemian puñetero dela eta. Baina, bueno, hasi nahi dugu berriz, iguain gabonak aldea edo hasi nahiko ginuke berriz. Produktuak eta baserritarrak eta bizi eman behar zaie. Gaur egun oso importantea da bertakoari garrantzi ematea, bestela jango baitue eta ez da kuestioa,
Bueno, gu bilagun gera, ni bakarri nago orain, Igon eta Simon gera bilagun eta Intzako Antsonegoikoa baserritik gatoz. Baserriari astindu pixkate eman nahian edo, erresimenta batzuk egititu, gazta, intxarro azgau, sagarroa eta hori pixkat atera nahian edo, honea etorri gara. Jendeak etxean daukan igual kultura hori ateratzeko, ez? Jende asko dago hemen, badituna gauza txiki asko, eta denak ehatzen dira etxean, denak ehatzen dira izkutuan. Eta apur bat hori kaleratzeko edo erakusteko, eta batzuei gainera, bizibidea ere laguntzeko. Javier Iturriotz, eraso bizigea, imotzen, eta larruzko oinetakoak egiten ditugu. 3 lagun aritzen gara lanean. Jaion eta Mari Carmen, Iruñan egoten dira, Arrotxapean. Jaione moztu egiten du, Mari Carmenek josi, eta nik korte hartzen dut, eta tenazan laguntzaz montatu egiten dit. Gero, hau, josi egingo dut, zola jarriko diot, eta ia oinetakoa bukatuta dagoenean hormatik atera, eta hau izango litzake emaitza. Zer da hau? Larruzko oinetako bat. Sendoa, erosoa. Ibiltzen gara feriaz feria. Gaur hemen Araitzen, Atallon, jarri gara. Hemengo Zaporen 5. azoka da, Araizko Zaporen 5. azoka, eta hemen etorri da jendea, eta egin ditugu salmenta batzuk. Oso garrantzitsua da, hemen daukazu kontaktoa ekoizleekin. Gazta egiten duenak, sagardoa egiten duenak,
ogia egiten duenak, berak zuzenean saltzen du. Guk oinetakoak zuzenean saltzen ditu. Hor ez dago intermediariorik. Erosleak erosten du ia zuzenean produktu bat. Badaki nork egin duen, nola galdetzen badute, nun, zerekin, hori da lujo bat. Zeren jende asko jantzita dauzkan oinetakoak ez daki nun egina diren, nola, zerekin, eta bueno, hori da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.